Enpresa publikoaren esparruan, erantzukizun sozialaren kontzeptua berez agerikoa dela esan daiteke. Erantzukizun sozial korporatiboa enpresak, akziodunak ez diren interes taldeekin eta gizarte osoarekin duen konpromisotzat ulertzen badugu. Kontzeptu hori enpresa publikoaren funtsan bertan inplizitua dagoela ondoriozta daiteke, kapital enpresek. Beren egituraren ondorioz, nagusiki, akziodunen interesak defendatzen dituzte, eta zeharka soilik hartzen dituzte kontuan gainerako interesak. Aldiz, enpresa publikoek interes orokorrak defendatzeko betebehar zuzena dute. Enpresa publikoaren kasuan, interes orokor horiek hura kontrolatzen duten administrazio erakundeek edo, hala badagokio, aplikagarria den legen. Edo araudi esparruak enpresa bakoitzarentzat ezartzen dituzten helburu estrategikoen bidez zehazten dira. Ildo horretan, esan daiteke enpresa publikoek, ustelkeria kasuren bat gertatzen denean izan ezik, gizartearekiko erantzukizunez jokatzen dutela, beren jarduera agindutako interes orokorreko helburuei erantzutera bideratzen den neurrian. Argudio hori merkatuan lehia erregimenean jarduten duten enpresa publikoei ere aplikadakieke. Izan ere, horiek gainbegiratzen dituzten erakundeek ulertu behar dute, interes orokorraren ikuspegitik aukerarik egokiena dela enpresa horiek lehia askeko merkatuan jardutea. Ikuspegi hori muturreraino beramanez gero. Burtsan kotizatzen duten enpresa publikoek ere, beren erantzukizun sozialaren irizpideekin bat etorriz kudeatuko lukete jarduera. Hori horrela izango litzateke, ulertzen bada, kasu horretan agindutako interes orokorreko funtzioa dela merkatuan lehiatzea eta akziodunei errentagarritasuna ematea. Dela finantza baliabideak erakartzeko, dela beste arrazoi batzuengatik, jakina. Argudiak eta teoriko baten aurrean gaude, eta, gutxienez, gizarte erantzukizunaren azterketa ikuspegi edo dimentsio anitzeko batekin osatu beharko litzateke. Nolanahi ere, hausnarketa interesgarriak egiteko aukera ematen duen planteamendua da adibidez. Argi dago lan kooperatibak sozialki arduratsuak direla beren langileekiko. Baina horrek ez du esan nahi nahitaez enpresarekin lotura duten beste interes taldeekiko ere hala direnik. Era berean, ondasun edo zerbitzu jakin bat kalitate eta prezio baldintza egokietan eskaintzea helburutzat duen enpresa publiko batek, ez du zertan sozialki arduratsua izan behar bere langileekin edo ingurumenarekin, zentzu horretan. Enpresa publikoaren helburua edozein dela ere, naiz eta helburu hori berez erantzukizun sozialekotzat jo, horrek ez du eragozten enpresa bakoitzak beste interes taldeekiko duen jokabide arduratsuari buruzko azterketa aniztuna egitea. Hala ere, kontuan hartu behar da. Enpresa publikoen helburua bera jada gizarte erantzukizuneko helburu bat den neurrian, enpresa horiek beste interes taldeekiko erantzukizunaren mende jartzeak nolabaiteko kontraesana sor dezakeela, behintzat partzialki. Kontraesan hori teorikoki nola kudeatu behar den ez da erraza zehazten, eta, ziurrenik, horretarako diseinatzen diren neurri eta estrategien proportzionaltasunean oinarritu beharko da.